talde zordinen artean aurre eramaten dugu ekimena, aurten ustaiaren 28, 29 eta 30ko astugu hori edo egun hori ekatu ditu. Kirol saietik alde batetik an, 29an ostiralean, Bubble Balls aukera egongo da, San Juanen aurretik an ere atxegin degune egon zan, badia burbuja haundi horitakoa barrun sartzen diala, eta bueno, lekoa proposa da hemen parke honetan umek eta jolazten egintzeko. Egun batean 30ean, hartu gol probatzeko aukera egongo da, errein pixkari indarra eta protagonismo hartzen edan kirola izan da adin guztitarako dut. Ikun izuntza, egingo izango ba ustelako eta sortzian, arratsaldeko bostetan hasita, natura jolazia. Erraldoiak ezarriko ikuste, doble kortara. Ustelako 29ean, Kristi Plastak ekojolasak ekarriko dizkigu, haue planteamentu antzekoa da, adintarte guztien zareti dezela nahi izan deguna izan da, festenikoen egitarau aberatsa eta anitza prestatu, eta izango ditugu antzerkia, dantza, zirkua eta musika. Eta egitarau bat publiko guztiak asetzeko moduka. Antzerkiakin hasita, 28ean, Hortzmuga konpainiaren bidearen amaiera izango da. Dantzakin jarraituko dugu, aukeran dantza konpainiaren urrengo geltokia, eta hemen jorratzen den gaia da bizitza bera, bidai gisa, eta bidaiari bakoitzak daraman ekipaje hori, izango da pixkate kohesio elementua, eta geltokia ere izango da erbesteratze baten hasiera. Jarraitzen dugu zaiaren 29ean zirkuarekin nudo izango da emanaldia eta Rojo Telon konpainiarena. Eta uste nomen zela, ba, lekua promosa bai, da bai etxetikan janaria ekartzeko afari meriendarako eta baita ere aukera ongo da hemen jateko.